Itziar Blanco daukagu lehenengoa, ba bueno, Itziar Blanco nik uste guztion ezaguna izango dala, ezta? Aurre hezkuntzako munduan, ikas blogen munduan, ba bueno, erreferenta izan da. Eta gaur dator, bueno, bere ikastetzea da, artea gabeitia, eskola, bai. Sei urte edo dara maia blogetan eta lanean, eta berak gaur aurkeztuko du historia aurrea zelan lantzen dan, edo zelan landu duen berak, laurteko gelan, bai? Benga, Itziar. Lehenengo eta behin agian egiten dudana da pizka bat moztu, pues orain arte ikusi dugun guztia. Aurre hezkuntzakoa naiz, berez ume txikiekin egiten dut lan, eta bueno, kontatuko dut niri esan zidaten hasieran, pues kontatzeko eraman dudan aurren proiektu bat, konkretuki izan da historia aurrekoa, ez du kontatuko blogan agertzen den guztia, bai gero ikusteko aukera daukazue, eta kontatuko dudan guztia hasi ginenetik azken momentu arte, hau da, baina klaro, ezinezkoa izango denez, denbora dela eta azaltzea, eta hori izango zen politena, ikusteko nola gure gelakumeek horrela egiten dutelan, eta azken momentuan, pues atzo, bertan, prestatu nuen PowerPoint. Eta normalean denbora gutxi daukagunean horrelako gauzak aurkezteko, ezta? Bueno, zelan hasi zen... Bueno, kontatuko dut pizka nola sortu zen asunto hau, ezta? Kontatuko dudana pizka bai da, orain arte entzun dugun guztia eta Daniel egon denean hitz egiten zer den proiektuetan oinarritutako hizkuntza egitea, eta orain arte entzun duguna edo ikusi duguna izan da beti nagusiekin egiteko. Eta gure erronka da zelan egin hori umitzekitzuekin, kontutan izan da nolakoa diren aurre hezkuntzako umeak. Hirurteko gelan askok oraindik ez dakit hitz egiten, eta guk proposatzen diogu entzun duguna hemen. Lantaldean egin lan, haien iritziak eman, sormena, bueno, entzun dugun guztia, baina joan jaisten, ezta? Hasieran, Danielek eta beste komentatu duten gauza guztia guri gertatzen zaigu. Gainera, adina kontutan izan da, pues are gehiago, ezta? Baina benetan esango dizuet gauza bat, eta bera komentatu duena, pertsona batek galdetu dio, ea, berak nola ikusten duen horrelako metodologia edo horrela lan egitean posible baldin bada lehen hezkuntza erabiltzea, ez da? Edo DBH-en. Eta nik benetan esaten dut hori hasi behar dela aurre hezkuntzatik. Hori da nire iritzi, botatzen dut, eta erakutsiko dizuet behintzat zelan egin dugun. Proposamen hau sortu zen, hemen daude batzuk, Gasteizen izan genuen bilera bat, Aula Blog taldekoak, gonbidapena egon zen, eta hortik bidatu ginen, orduan sortu ziren bi talde nagusi, eta izan zen hori proiektuka lan egiteko, bestea izan zen Mertxe komentatu duen gutxi gora bera, programaketak eta horrelako gauza, baina ni horiei ja ikusita aurre hezkuntzan gehiegi zela, esan nuen, bueno, aukeratu baldin badut gauza bat edo bestea, geratzen naiz proiektu horretan, ezta? Eta, bueno, hor dago, eta, bueno. Eta hemen ikusten baldin baduzue agertzen da infantil crear una cueva. Gaia, azkenean erabaki zen pertsona desberdinak egon ginenez, eta adin desberdinetakoak umeekin lan egiteko, bai aurre hezkuntza, bueno, aurre hezkuntza nintzen bakarra, berez, egin behar nuen bai, bai, gero lehenengo hezkuntzakoak, DBH eta batxilergoan, ezta? Eta orduan pizka bat erresteko asmoarekin, pues niri komentatu zidaten, pues agian historia aurrea hasi lanean eta azken emaitza izango zela kobazulo bat sortatzea. Zer gertatzen da, pues ume txikiekin beste modu batez egiten dugu lan, ezta? Nik hartu nuen, bueno, erronka hori eta gero gertatu zen hori. Orain zelan azaltzen dut nire eskolan,
egingo dudala, historia aurreko, moztuko dut orain arte egin dudana, nire kidekin, eta proposamen hori aurrera eramateko. Eseri ginen hor, eta eskertu nahi nuke nire kideari, Teresa, eta Teresak esan zidan, zurekin dator bar, eta naiz eta inoiz egin lan horretan, egingo dugu. Venga, ausartuko gara. Hor nago nila saltoka eta brinkoka, umeak bezala, oza nire aurkezpena ez da besteen hori, ni aurrezkuntzako naiz, orduan horrelako marrazkiak. Eta sortu zen ja nire buruan, bueno, nire buruan eta Tereren buruan, pues nondik hasi. Eta danak dakigu teoria, zer gertatzen den proiektu kasten garenean lanean, ez da? Lehenengo, zen nolako ideitzaparra ditugula, zer ikasi nahi dugun, zelan bideratuko dugun, zen nolako atasak, zen nolako ekintzak, zen izango den azkenengo emaitza. Eta bueno, ni beti esaten diet nire kidei dagoela jainko bat momentuz orain dela urteak, eta da Google. Googleen topa dezakegu gauza pilo. Eta bueno, elkartu ginen eta eman genuen, pues, bueno, denbora ematen. Eta klaro, azten zara, bale, hasi behar gara, hemen, ez gara gu, da maizu bat, hemen ikusten duzun ez dago ume bat, askotan, horrelako programaketak eta horrelako gauzak egiten ditugunean, ume eta azten gara, ez da? Eta azten gara, ai dios, zer egin behar dugu? Kurrikulum, diseño, programaketak, ebaluak, eta to. Eta nire ustez beti ume hori egon behar da gainean. Eta zan genuen, bale, gure lana, profesional moduan garen eran, prestatu behar ditugula, gu badakigu daukagu prestatuta hemen gure, bueno, gure dekretua, ez Lomce, porque Lomce naure eskuntzan paso egiten dute gutaz, baina, bueno, orain arte bai, ez da? Eta orduan, hasi ginen kriston lana egiten, baina lana teoriko azken finean, ez da? Zen izango zen, gure proposamena, hartu genuen gure DCBA, edo gure dekretoa, zein nolako helburuak, zein nolako edukiak, hor ja ez dago liburuetan, baizik eta gure buruan, oinarrizko gaitasunak Daniele kontatu duena, ez da, arduraz eta autonomiaz, baina gu pentsatzen, jo, hori suposatzen da, unibertsitatera joten direnean ez dakizera, atera behar dira horrelako gaitasun horiek, eta esaten, baina bez, hasi behar gara hasieratik, gero berak esaten duen moduan, ailegatzen dira, eta ez dakite, orduan guk hasi ginen pentsatzen, zein nolako gauzak egin ditzakegu guk, ba horrelako gauzak bideratzen, modu esanguratsuan, jolasten, dibertitzen, eta bueno, eta klaro, hau da, pues bueno, kriston lana, ez da, pentsatzen. Hau prestatzeko, pues bueno, amaitu genuen, pues hemen ikusten duzun moduan, indarri gabe, supernekatuta, eta bueno, helburuak edukiak ebaluazio irizpideak danak, pizka bat guri bebai beldurrak entzeko. Zan ez, bueno, bentsat baldin badaukagu programatuta, zeo zer daukagu paperean, ez da? Gu, seguru sentitzeko, gurasoi bebai esateko eaizu espentsako hasiko garela zeo zer egiten eta baizik eta hemen dago, hemen daukagu gure dekretua, eta bueno, egin ginen pizka bat sentitu ginen arro, esan ez, bueno, badakigu zer egingo dugun. Eta ziginen, horrekin, bueno, klaro, normalean egiten dena da euritxaparra da, baina nola esan irurteko umei zer dakizue historia horreari buruz? Zan genuen ezke ez, oza, zan genuen, zer dakigu, zakigu, ezer. Orduan, prestatu genuen pizka batuna, ekintza motibagarri, haiek egoteko, bueno, pues, daukagula, Danielek esan duen moduan, utzi behar diegu haie hitz egiten, haiek pilo dakite eta askotan badakite esaten eta beste batzutan badakite, baina ez dakite zen momentutan esan eta ea horrekin doan. Eman behar diegu aukera asko hitz egiteko, akatsak izateko eta hor dago gure papera, ez da? Pues, joaten pizka bat ahal duguneran pues, bideratzen. Bueno, joan ginen psikomotrizitate gelan, bi andereño, Tere eta biok argazki makina batekin, gu bakarrik, laguntzari gabe, eta prestatu genuen ekintza hau. Ekintza mote bagarria izan zen, umeak joan psikomotrizitate gelara, hor topatu zuten, bueno, pues, hemen ikusten den moduan sorpresa bat, eta hasi ginen ateratzen. Bueno, gero, blogan ikusten da pauzu guztia eta daude bideoak. Eta
umei ez galdetzen, ea zer ikusten du, bueno, ez da beharrezkoa galdetza, porque hitz egiten dute berez. Osea, bueno, hasi ziren gauza kontatzen, ez da? Eta benetan geratu ginen harrituta eta pozik, ba, atera zirelako horrelako gauzak. Ni jarri dut euskeraz, haiek Barakaldon bizi gara, erdaldun hutsak dira, eta dan etxe egiten dute erderaz. Bideoan ikusten ikusiko duzu, dana da erderaz, baina momentu horretan guretzat importantena, momentu honetan irurteko geletan, bi urteko geletan, pasatu dira orain dela gutxi, importantena momentuz ez da hizkuntza baizik eta saltzea. Baldin bagaude, momentu guztia, euskeraz egiten dutena da, pum, paso, ez dakit, esaten, ez dakit, eta ez badakit, pues bizitzen naiz. Ordean atera zen, pues hori, los pikapiedras, harriketarrak, animalien izenak, hori bai agertzen ziren, tximinoak, porque claro, agertu zen bebai irudia nola zen nolako aurrera pena egin zen lehenengo gizakietik azken momentu arte, kobazulo hitza atera zen, que hori gainera nahi genuen kontatu, lepokoa eta tresnak. Bueno, ba, geneukan gure zera, eta gure pertsonaiak izan ziren bi hauek, haie prestatu zuten. Orduan lehenengo, aukeratu behar guen nuen izen bat, haientzat, eta gu beti egiten duguna izan da, haie protagonistaz direnez, haiek aukeratu behar zuten. Eta, bueno, izena agertu zen, bun bat abalu, batzu horiek, eta ikusten duzuenez, haiek ekarri zituzten liburuak, eta naiz eta ez jakin irakurtzen, ez dakit irakurtzen irurteko gelan, baina bai irudiak ikusten dute, eta ez dakitenez galdetzen dute. Berez, daukaten interesa, ez dakit gero joaten den galtzen, haien sormena ez dakit joaten den galtzen, baina orain ez, eta gu gara privilegiatuak horrelako zeretan, ez da? Bale, liburutan ikusitakoa gehi bideoak, hasi ginean ikusten bideo pilo, eta haien gustokoak, kantekin, atapuerka, bestea, eta bueno, haie flipatzen. Eta lehenengo gauza esaten zutenak, hori ez ziren gure aititeren, ozak, en finen, gurekin zio zer zeukaten, ez da? Baina, klaro, irudia hauek haientza zen, bueno, importantea, ez da? Eta hortik, hasi ginen ja, guk geneukan programak eta guztia gehitzen, ozak, eta aldatzen. Eta izan zen lehenengo aldia, eman beharrean eta beti ematen diegu informazioa behar dugula eta beti ematen dugu informazioa, historia horreari buruz gauditze egiten, mesedez ekarri informazioa, informazioa ja izan zen personalizatua. Ume bakoitzak aukeratu zuen, zeri buruz ikasi nahi zuen. Gero, zer zen, taldeka, lan talde hori, irurteko gelan lan talde hori, parte kartzea besteekin. Ez da izan erreza, erronka handia da, eta, bueno, baina, ikusten duzuenez, hau edira umeak eta ume bakoitzak aukeratu zuen, pues animaliari buruz, tresnei buruz, zuari buruz, bueno, bakoitzak aukeratu zuen nahi izan zuena. Joan ziren etxera, gurasoekin aldez aurretik hitz egiten, eta denetarik ekarri zuen informazioa. Eta benetan, blogan ikusteko ze polita haiek hasten direnean kontatzen etxean ikusitakoa. Ez da, nola kontatzen duten, nola eserita daudenak hasten dira, horrela ez da, porque ni bebai ikusi dut etxean, haiek daude momentu guztietan burua apurtzen, eta saiatzen gero eta gehiago kontatzen. Eta legatu zen momentua kobazula egiteko. Hori benetan ikusi bideoa merezi du, nola ziren zelan egin kobazula. Kobazula esen sortu nigan, estere eta ez bioguk ez genuen ezen proposatu baizik, eta haiei esan, kobazulo egin nahi baldin badugu gelan zelan egin dezakegu. Y salió el tema de los tres cerditos, la casita de paja, la de madera, no sé qué, joateko danak autobuses, gauzak hartu. Bueno, heldu arte, haiek ikusi arte, que haiek pentsatzen zuten guztia, que no íbamos a ningún sitio. Eta azkenean izan zen paperarekin, eta orduan ja aprobetsatu genuen, gelan gereukan etxe hori. Gure protagonista balki denez, eta balkik egamaten zuen ez lepokoa bebai, eta inbeste marrazki ikusi ondoren, sortu zen lepokoa egiteko beharrak. Eta, klaro, bakarrik izan zen gurasoi komentatu mesedez laguntza behar dugu, eta oharra jarri baino lehenago nik uste du ja izen guztiak hor agertzen ziren. Gurasoek nahi dute parte hartu. Hori, oza, mesedez, zabaldu behar ditugu gulegelak. Lehenengo hezkuntza, eta, bueno, gurasoa parte hartu nahi dute. Oza, haien umeak dira. Eta, bueno, sartu ziren, eta geratu ziren flipatuta gurasoak ez zuten, espero, oza, horrelako erantzukizuna eta dana. Klaro, ikasten dugun gelan, zeo zertarako da. Horain arte askotan esaten dugu, bai, eske eskolan ikasten ditugu gauzak, baina gero umea badu askalera eta ez dakite zertan duan asunto. Pues joan ginen basondora, eta jo,
pues trikuarri, un minuto, no me da tiempo, trikuarri ikusi genuen, eta orduan ja danak hasi ziren hori animalia, porque historia horreko animaliak ez dira existitzen, oso argi daukate, dinosauriak ez dira existitzen historia horrean, baina ikusi genuen bisontea, eta gainera ondoan Santimamiñeko kobo zuloak. Bueno, horrekin, bueno, ja ez daki zenbat guraso aste santuan joan ziren ikustera. Lortu genuen bebai eskolako pizka bat implikazioa seigarren mailakoekin. Eta etorri ziren, Bumba eta Balu, gelara kontatzea. Eta gu izan ginen kasetariak gauza galdetzeko. Gizajoak, hori ez dagoela jarrita bideoan, oso urdurik egon ziren, haien lehenengo esperientzia izan zen. Eta bueno, lehenengo esperientzia, hori, bueno, saiatuko gara datorren kurtsuan gehiago egiten, ezta? Eta, claro, politena da, bale, ikusi dugu, marrazki asko ikusi dugu, eta orain bat kontatu duzuena, ezta? Zer gertatzen da, errealitate areagotu horrekin, jo, hay una realidad aumentada que te mueres. Eta orduan, Londreseko museoan daukate hau. Eta benetan ikusten baldin badugu Australopithecus bat eta Neandertal gizona, eta, bueno, pues, hartu genuen hau, jarri genuen, hemen daude batzuk ikusi nola egon ginen ia ordu bete bat saiatzen eta ja amor, osea ja amore emateko geundenean lortu genuen eta orduan hasi ziren ibiltzen gelatik eta bueno, umeak flipatuta. Eta hien iritz, bueno, eta gero zalantza gero eta gehiago, pues ezin dugu ikusi porque danak daude hilda, si dire aititeren nola egongo diren hemen, hau ezinezkoa da, bueno, baina ikasi zuten teknologiari esker gauza pila egin dezakegu. Dantza, ikusi bideo eta pena da ezeko zeko beste dara, nire asmoa zen danak hemen azteko dantzago egiten, primeran pasatu genuen. Eta gero, klaro, proiektu bat egiten duzunean, proiektu da oso bat, eta agertzen baldin bada matematika, hizkuntza, ingurua, sentimenduak, eta bestei zelan kontatzen diegun. Eta hor egon ziren, benetan esaten dizuen beste batek esan du hori kasetaria eta egunkari eta horrelako gauzak, hemendik hasten dira ja, benetan profesionalak dira, profesional hutsak, irurteko gelan. Ja. Eta galdetuko duzue ea proiektuetan fitxak egiten ditugun. Pues guk ez, bakarrik egin genituen bi fitxa, eta izan zen eskua negatiboan nahi zutelako pegatu gero doitzatzi kobazuloan, eta mamuta, porque mamuta izan da animali politena. Bakarrik, hau zuek ikusteko gero, ebaluak eta ezinbestekoa da, proiektu guztiak ebaluatu behar dira, hemen dago jarrita zein momentuetan egiten dugun guk ebaluak eta, bai asanbladan, bai familian, bai mapa konzeptuales, azalpenak, hor daukagu dana, eta batez be erabiltzen dugu pues, errubrika, badakizu ezer diren errubrika, eta bueno, gu be bai hau egin genuen, horrezagatik ikusi duzu hasieran zenekatuta hartu genuen, eta uste du ja amaitzeko, porque hau dela dana, bueno, claro, honekin batera ikasblogan baldin bagaude, hitz egin behar nuen be bai ikatearen erabilera. Eta bakarrik, bueno, hemen ikusten dena, zergatik, daukagu blog bat gelan, zergatik den hain garrantzitsua guretzat, naiz eta orain bakarrik irurteko gelan eta gutxi erabili, haiek erabili, gero bost urteko gelan ja haiek idazten dute egiten duten guztia, orain momentuz irurteko gelan guk geu. Eta, bueno, pues amaitzeko protagonistak, umeak kenduta blogan ikusteko duzue, baina bestela guk, ez dakizuen hortzu garen, hemen dago Tere, hemen nagoni, gure eskola da artea gabeitea, eta minutu bat pasatu nahi zenez, pues eskerrik asko. Hau da. Eskerrik asko Itziar.